berriro itzuliko balitz iragan denbora. Kaixo egunon, orain Koldo Mitxelenan garaia izan den Aritz Otsotorenari elkarrizketa egingo diogu. Hasieran esan duen bezala gaur Aritz Otsotorena elkarrizketatuko dugu, eta, galderekin hasteko lehenengo jakin nahi duguna da Koldo Mitxelena zer den edo zertan datzan. Koldo Mitxelena Donostiako eskolarteko literatur lehiaketa da, eta bertan maila ezberdinetan literatur mota desberdinak lantzen dira, poesia, bertsoak, ipuinak, komikiak eta gehiago. Bakigunez, zu bizpahiruak ere parte hartu duzu, eta bitan ustez saritua izan zera, saritua edo aipatua. Eta aipatua izan zera nahietan, uste literatur motetan egin dituzu lanak. Aurtengoa hirugarren handia izan da parte hartu dutena, eta aurreko bietan aipatua izan nintzen, eta bietan bertsoarekin izan zen aipamena, bertsoarekin izan zen, eta aurten surete pixkatekin iragazi. Eta, gaiak eta doinuak ere anitzak izango dira. Desberdina denetan, saiatu nahi normalean doinu igual pixkat guztiak hartzen bezala, ez dakit, gauza gehiago sortzeko, eta gero gaiak izan dira lehenengo urtean euskera, bigarrena Euskal Herriko Bertsolari txapelketa, urte hortan tokatu zen txapelketa egin zela, eta nik horri buruz egin nuen, eta aurtengoa Xabier Lete. Pixka bat Euskal Herriko kulturarekin ere zerikusia duten gaiak edo erabiltzen duzu, ezta? Hori izan da nire bertsoen oinarri bezalatu duten gaiak. Gero, asiloa lizeoan zudaz gain, beste saritu batzuk edo ere izan dira. Zeintudik izan dira sarituak. Beste biak batxilerrikoak izan dira, eta Olatze irabazi egun zuen poesian, eta nire goikoetxea aipatu izan zen. Biak poesian edo gutunetan edo poesian ustez, ez dakit. Gero ere, doinuak eta gaiak alde batera utzita, aurtengoa gaiarekin sartuko gara oraingoan Xabier Lete. Xabier Lete, bere deriotza dela medio gai hori hartzea erabaki zenuen edo zer. Ezagit, entzununean bera ditzela, bertso bat aipatu duten bezala, telebista zentzun nun, eta, ez dakit berara etorri zitzaidan burura gai hori egitea, ez dakit gai hori egitu zitzaidan lehiaketa batean aurkezteko, bertsoak irakurri ditugu, ez dira alaiak, tristezia, Xabier Letere eriotza edo dakarki dute burura, eta zuk lortu nahi zenuena aztertzen jendea triste egotea horretatik edo oroimena edo ez dakit, lortu nahi nuena zen jendea jakita zein zen Xabier Lete eta zer egin duen euskal kulturan edo ez dakit zure bertsoei jarki zena, zure bertsoei jarri ez da, omenaldi bat egin izan duzu. Omenaldi xume bat jarri ez dena, omenaldi bat egin diteko. Lehen esan zuen bezala hiru urte parte hartzaile izan ondoren, aurten irabazi eta zer izan burura edo zer izan zen pokatasuna. Kalean ginen eta nireagoa dituzian, eta esan zian Euskararen patronatutik ditu zidotela, eta Koldo Mitxelena sari irabazi nuela bertsoen atalean, eta hori posta ez dakit sentsazio desberdin bat. Orain, betiko galderekin hasteko nori eskainiko diozu zure garaipena, noretzat eskainia da uste duzu. Bertsoa denak izue Xabier Leteri buruz doazela, orduan berari ez da, berari eskaini beharko zaizkio, bere gaiaren inguruan edo bere pertsonaren gaiaren inguruan egin daude, eta orduan bere buruz oroitzapen bat egutzeko edo. Hau izan da gure elkarrizketa gaurkoan eta beste bat arte. Aio!